Arratsaldeon guztio, astelena, zer moduz gara, astelena da bai, baina guk gaur ere goia jotzeko prest gaude, goia sarituak gurekin izatea, horixe izango da gaurko gure saria. Arratsaldeon guztio, Xabi, hobeto zaude? Bai, hobeto nago, bai, goia jotzeko prest. Bai, Joseba Olagarai Sevillan izan da, asteburuan protagonistekin izan da, eta hainbat bideo ekarri dizkigu. Elena Iruretagoienak korri izan zuen bere momentua, norengatik? Telmo Iruretagatik, eta Telmo Irureta hemen izango da gaur gurekin. Aupa Telmo eta aupa gaurko gure gonbidatuak ere, Pots eta Lotx aireportuan ikuskizun berria abenduan estrenatu dute eta emanaldi mordo bat dituzte aurretik. Gurekin dira pailazoak, biba Josu Zubia, Itziar Arkauz eta Daniel Teran, biba Pots eta Lotx. Eta Izaskun, baina ez da Moiano, ez da? Ez, beste Izaskun bada. Ez Bernedo ere ez da? Ez da, Partina ere ez. Bai, bai. Zuk aktore moduan, zer modu zabiltza? Nik izan nahiko nuke eneko aritza. Hollywooda bidali zure eskutitza. Sorgin baten bila ere ba omen da biltza. Eta zein litzateke zure pelikula. Izan nahi nuke Euskal Herriko Drakula. Obe duzu Amelinen jotzea txirula. Uste dut xagutxoak hortxe ditugula. Hortxe daude bai eguneroko gure xagutxoak hortxe zaudete, ba orain hasi eta eguraldira arte, biba gu eta biba zuek! Goya sariak, larun bateko Goya sarietan Euskal zinegilek protagonismo handia izan zuten, eta gaur, Goya sariak errepasatuko ditugu. Euskal zinegilek guztira 7 Goya sari lortu dituzte, eta Euskal Telebistak lagundutako pelikulek 5 Goya. Zorionak guztiei. Euskal irabazleen zerrenda errepasatuko dugu, ongi dizuzu, Xabi? Bai. Ba, esate baterako Alauda Ruiz de Azuak zuzendari hasiberririk onenaren saria irabazi du. Eta Gaizka Urrestik dokumental luzerik onenaren saria. Amaia Ramirez eta Raúl de la Fuentek dokumental laburrik onenarena gainera hirugarrena dute. Iban Minambresek 2 irabazi zituen animazio film onena eta animazio film laburrik onena ere bai. Aitor Berengerrek soinu grabazio onenaren saria irabazi du. Eta Goya gauaren momenturik unkigarriena nola ez gizonezko aktore berririk onenaren kategorian izan zen. Telmo Iruretak jaso baitzuen saria eta honela izan zen momentu hori, gogoratu ezagun. Y el Goya al mejor actor revelación es para... Telmo Irureta. Ikusten duzuen bezala, Elena Irureta izebaren eskutik jaso zuen sari potoloa, guk sariak ze esana izan duen, eta nola dagoen, jakin nahi dugu, eta ea Goya sari ere ekartzen dugun. Xabi, Telmo Irureta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta zorionak. Mila esker. Zorionak. Ekarri diguzu, Bai, hortzeago. Bueno, horrela ikusita orain Telmo Irureta Goien aditu beharko dugu, ezta? Abizen aldatu beharko duzu, ezta? Oso ongi. Bueno, gustora, ez da Telmo oso pozik zaude. Bai, pozik. Bai? Baina pentsatzeko denbora ez eduki. Hainbeste elkaizketa eta movida. Bai, lata hundia eman dizugu, Telmo? Bai, baina ambientillo, ondo. Ondo. Jake horako zaigat irabaztea oso berezian, egun hauek bai, bereziak izan ari dira. Atxeden hartzeko tarterik izan alduzu, Telmo? Guaindik ez.
Oraindik martxan. Iritsiko da. Lo ere ez duzu asko egin beraz, ez da? Eta gutxi, oaindikan. Bueno, Telmo, ikusi ditugu irudiak, zuein izebak eskuartean sobrea zuela, baina oraindik ireki gabe zuenean, momentu horretan zer sentitzen du batek? Danetik, tentzioa, odeitasuna, ere bai, esperantza bazio, berez, biok egotia gala berean da, momentu horretan, berez, ematen zuen zerbait planeatua. Orban, ikara. Bai, ez da? Bai, ez da? Bai. Etxean ikusten ari ginenok, pantailan ikusten genituen bost izendatuen aurpegiak, erdian zuen izeba eta bere laguna sobre irekitzen. Ireki aurreko, jakin aurreko segundu hoiei ere, nola eusten dio bategan dagoenean? Ez dakit. Ni blokeautan egon, ez zinun pentsatu, ez nekin noa begiratu ze, banekin Elena ere urduri zehola. Orduan, bai begiratzen banu, bani manion, ebai ni urduriago jartzen nintzen. Bai. Eta gainera horri ikusten zaituztegu bost izendatuak pantailan, ez da? Eta ikusten zaitugu, Telmo, oraindik ere zure izena esan gabe, zaude, hori, zirraraz beteta, zuk badakizu zer sentitzen zenuen momentu hortan? Ez. Bueno, igual bai, baina esplikatzeko oso komplikatua da. Orduan, nahi nun momentu hori pasatzea, eta bueno, lo que sea. Eta gero, eszenatokian hitz egiteko momentuan ere, ezin nun normal hitz egin. Da bez, esan nahi nun nituena buruan ondo neuzkan, ondo pentsauta, baina gero, hitzek nahi duena egin dute. Osea, ideiak bat zuen, baina gero, dana aldatu gintzen. Telmo Irureta, eskerrik asko etortzegatik, orain jarraituko dugu zurekin hizketan, zorionak Goia zoragarri horregatik. Eta guk bertan, Goia sarien inguruan berri emaile bat lagun bat izan dugu gertatu denaren guzti jasotzen egon dena, eta gaur hemen dena kontatuko digu xehetasun guztiekin. Biba, Joseba, hola garai! Iepa! Joseba! Arratxaldeo! Bueno, bai horixe, eta behonda izula zuri ere, Joseba, zer moduzko asteburua izan da, zer moduz zebilan? Gustora, agitz gustora egon du gara, poz berezi batekin etorri gara, Telmoren saria dela eta gu joan gara pixko bat, ikusteko Euskaldunok eta Euskaraz bizi garenok nola bizi dugun alako gala hundi bat, ez? Hori Espainiako Zinema Akademiak ematen du urtero, eta aurten, haunitz ginenak, eta pixka nahi izan dugu, bertatik berta ikusi eta sentitu nola bizi duten, Telmok bezala, bertze zinema zuzendari, aktore, zinegilek, eta hortan egon du gara, asteburu osoa, erreportajak grabatzen, zoiek hartzeko gero, Euskaldunun ikuspegitik nola bizi dugun Goia sarien gala eta saltsa zalaparta haundi hori. Eta nola topatu zenuen, Telmo, ze berekin izan zinen lehenago, urduri zegoen, Joseba? Bai, urduri zegoen, ez da, Telmo? Bai, pixka bai. Baina atentzia gauza batek eman zean, Telmo, eta da, grabatzen hasi baino lehen galdetu nizun, jazuk esperote zenuen, irabaztia, etenen ez etzerran, Ez. Bazion puntu bat, igual bai. Bai, egia da, bertze zenbaitekin solastu ginela zuzendariekin eta Ferrin Muguruzarekin, Mikel Gurrekin gero ikusiko dugu, eta eurek ez ezkotan ziren, baina Telmo izan zen bakarra rantzuena, zerratik ez, igual bai, nik ametxera egin dut horrekin, baietz, eta pentsatu dut, eta eta bueno. Esperantza bat zegoen. Bai, dudarik gabe, eta batzutan bakizu ez, gauzak haunitz pentsatzen direan gertatuko direla, gero egiten da gertatu. Eta Telmori hori prestazitzaion, eta ikusiko dugu, gala baino lehen, harrapatu genuen Telmo hango hotel batean, eta sartu ginen bere gana, eta galdetu genion, guainik etzekin deus ere, guainik 2 ordu faltatzen eskax, gala hundi horretarako, galdetu genion, ze espero zuen, nola prestatzen zen, eta hoxe Telmo Iruretak kontatu zeguna. Bi ordu eskax falta dire, Goia sarien zalaparta saltsa besta hasteko, Telmo, zure hotelean prestaketetan harrapatu zaitugu, zer modu zaude? Ondo gustua, go eta urduriago, makiatuna urte, oin jastea faltaba.
Zer espero duzu? Gaur gauean zer gertatuko da, Telmo? Ba, emozio asko, giro polita, eta martxa. Zu, gogoz zaude, eta gainera lehen errandi dazu, igual irabazi dezakezula, hori pentsatzen duzula. Igual Bai. Ikusiko dugu edo ez, baina beti uki behar da ilusio puntu hori ez. Eta zu baduzu? Ni bai. Esplikatu pixkat Sevilla etorri zeinenetik zer egin duzu, eta pixka bat nola bizi duzun esperientzia guztia. Gaur etorri naiz, Egun berean, edoren badazko izan, baina jendia oso atsegina izan da, eta hori, bai, gusto, Sevillan enintzen lehenago egon lehenengo aldia da, orduan eman denbora iria ikusteko, baina nik uste bia edo zerbait bisitatuko dugula. Irabazten baduzu, zer eginen duzu, nola ospatuko duzu? Ba, ez dakit, baina emango zubidoia, danengo, eta beztu, antzatu. Nik uste mensaje asko entzun daiko dituala, baina, bueno, hola, zubidoiakin. Ai, babai, subideoarekin, nola ospatu zenuen, Telmo? Ba, nik uste hori zubidoiakin egon atope hola, moitzen, guztua, da guztua baina oso nekatuta ere, bai? Dagoen, ez zan izan imaginatu nuen bezalako ospakizuna, izan pixkat lasaiagoa. Baina, bueno, post-postik, Gauz asko gertatu ziren, Sevillan gertatu dira asteburu honetan, Joseba, tartean koktel bat ere, bai, ezta? Bertan zeuden, gure euskal zinemagintzako ordezkariak, ezta? Eta Telmo tartean, noski? Bai, bakizue EITB normalean zinearekin eta euskal zinekin horre egoten dela beti, eta urten elkartu nahi izan ditu EITBek parte hartu duen pelikuletako zuzendari eta aktore eta zinegile haunitz, eta antxe armatu zuen, bango hotel batean lako koktel bestatiki bat, eta elkartu zen jende haunitz, 70 gonbidatu baino gehiago, pixkot ikusteko, ze giro bizi duten, elkar ezagutzeko ere bai, politxe izan zen, eta gu jakina bertan ezen ginen, eta hause, Sevillan, euskal giroan EITBek antolatutako besta. EITBek babestutako 7 film daude izendatuta aurten Goya sarietarako, guztira 24 izendapen. Gaur larunbata, Sevillako hotel honetan izendatu guztiak elkartu ditu EITBek besta berezi honetan. Zinegileak, zuzendariak, aktoreak eta gonbidatu haunitz. Iratikoak hemen zaudete, gozatzera, ikustera, ikastera, zertara etorri zarete? Ni batez ere gozatzera, pentsatzen dut ni baino orduriago dagoen jendea badagoela hemen atzean, baina bai, oso pozik nago iratirengatik eta gero ere hainbeste euskal batu garelako hemen eta pentsatzen dut oso gaur polita izan daitekela denontzat. Badut plan bat dela gozaritara iristea. Niri gustatzen zait pila bat parranda ostean jatea. Hori behar dut. Hori da nire plan bakarra. Orduan tartean gertatzen den guztia izan dadila ospakizuna eta jendearekin gustora egotea. Con muchos nervios, de manera muy especial, porque para mí es la primera vez que estoy nominado en una peli, la primera vez que piso en la ceremonia de los Goya, siendo académico. Egia korrela, ditut ez, hainbeste estimulo, hainbeste jende, hainbeste espektazio ere bai. Gu dana gaude, oso posik, ez? Atzean proiektu politionekin, eta ea gaur, ze gertatzen dan. Zortzion, irabazten duzuen. Vale, mi esker. Euskara, zinema, kultura eta urduritasunak nahasten dira EITBren jai berezi honetan, baina batez ere, harrotasuna. Euskal Zinema Goya sarietan hain presente egotearen harrotasuna. Gu zinearen alboan, beti ez da, gure leloa batzen gaituzten emozioak da,
eta emozioak asko eta oso ongi zineak emate ditu, ezta? Beraz, gaur hemen batzen gaituen zineari gara ospatzen eta EITB ere hementxe. Ze poza eta ze harrotasuna bingen zupiria Euskal Zinema Goya Sarietan, Sevillan eta hain Goian ikustea, ezta? Bai, eta gainera ez da lehenengo aldia, eta espero dut ez izatea hurrengoa, ez? Toki askotan galdetzen digute, zeri zortzaion Euskal Zinema, gure erkidegoan egiten den zinema maila honetan egotea, ez? Eta nik uste dut dela batez ere urte askotako ekinaren eta lanaren ondorio bat. 10-15 urtez egon da talentu asko, egon dira profesionalak, egon dira enpresak, egon da zinemaldia, egon da zinebi, egon da ITB, egon dira erakundeen programa publikoak, eta berriro diot modu jarraituan, da uste dut horrek ekarri gaitula onaino. Eta baita ere esango nuke, horrek erakusten digula bidea datozen urteetarako. Telmo, zuere izan zinen, koktel horretan. Ondo pasatzen nuen, ondo pasatzen da koktel horietan? Bai, oso ondo. Bai, giro polita. Ze giro sortzen da, zuen artean? Polita, guztua, fantasia horiekin gure buruetan, baina, bueno, bai, oso guai. Bai, eta agian gainera balioko du baita ere jende berria ezagutzeko, kontaktuak egiteko, zergatik ez? Hori da bai. Beti dator ondo hori. Beti dator ondo. Joseba, zu lanean aritu zinen, baina ze ikusi zenuen, ze iruditu zitzaizun, zegoela hor? Nik uste urduritasunak, poza eta rotasuna pixka denetik nahasten zela, ez? Eta batek baino gehiago errantzi guten Euskal Zinema egile eta sortzaileek behar bada elkar ezagutu prentsatik, pelikulak ikusita, baina igual parez pare ez, eta hor dela aukera, igual haunitze urtez kanpotik ezagutu duzun hori, parez pare ezagutzeko orduan, hortako ere baliagarria, kontaktuak egin, lagunak egin, eta jakina ongi praktiko eta divertitzeko ere, bai, ez? Claro, bai, ez. Eta Sagardota Txakolina egon ziren edo Andaluziako produktuak egon ziren? Ni enitzan enteratu. Ni enitzan itzain, baina eran gutxi, Coca-Cola. Oso ongi. Eta zaituna batzuk. Oso ongi. Joseba, zu etzinen kokteilekoekin bakarrik egon, aurretik beste artista batzuekin, eta beste gure Euskal Zinemagintzako ordezkariekin ere izan zinen, ez da? Bai, egia da Telmo lortu duela Goya Sarea, hartu dezaket eskuta? Ilusio egiten didala. Haze kargadun honek, ez? Baina harinagoa, baina dena den aurrekoak baino harinagoa omen da, ez da? Nik ezakit. Aurten brontze birziklatuarekin egina delako, harinagoa omen da. Bai, nik lehenago hartu izan dute eskutan Goya bat, handiakok irabazi dutenean, ez nik irabazia, eta ure gila da pisutsuagoa eta grixagoa zela, kolore aldatu intzaio marroiagoa dire. Hau txokolatezkoa da. Hau txokolatezkoa da, hau politagoa da. Koskiteko ona, ez? Bai, egia batzuk lortu duzuela Goya Sarea, baina denek ez, alerek guk egona izan dugu, Euskal sortzaile zenbaitekin, adibidez, Mikel Gurrea Donostiarrak lehenbiziko filma du aurtengoa, Suro, agitz polita, gomendagarria, eta berekin bildu ginen gala baino lehen nola bizi duen galdetzeko, eta Fermin Muguruzarekin ere elkartu ginen. Fermin Sevillan izan zen, Black is Beltza Ainoaren aitzakian, kasu honetan filma ez, kasu honetan komiki liburu aurkeztera, hango La Fuga liburu dendan izan zen, da guk Mikel Gurrearekin eta Ferminekin erreportaje bat egin dugu, Euskaldunak, Euskal sortzaileak Sevillan. Mikel Gurrea, lehenbiziko film luzea eta Goya Sarietan izendatua, zuzendari berri onenaren sailean. Guau! Guau! Bai, poz-pozik. Bai? Bai, oso pozik. Nola bizi duzu hau? Ilusioarekin, azkenean lehenbiziko aldiak ez dira errepikatzen, orduan topera bizi behar dugu eta holaxe ari gara. Ematen dit pixka ibilbide osoaren bastakit, ez, ospakizun bat. Donostiako Zinemaldian estrenatu zenuten Suro, eta ordutik poz haunitz eta hundiak eman dizkizu filmak, ez? Bai, hala da, bai. Ibilbide oparoa eman digu eta oraindik jarraitzen du. Euskal sortzaile eta zinegile haunitz zaudete, Goya Sarietan, garrantzitsua da hori zuretzat? Bai, garrantzitsua da, polita da, ez? Azkenan esan nahi du gurean ere, ez? Egiten dugula zinema perspektiba eta ikuspegi anitzetatik baita ere, eta polita da baita ere, zure etxekoak nolabait izendatuta zurekin ezagunak direlako ikustea eta sarituak baldin badira baita ere. Goya Sarien aitzakian Sevillara etorrita, Fermin Muguruzak Black is Beltza Ainoa komiki liburuaren aurkezpena eginen du,
Hemengo liburu denda batean sekulako jendeketa elkartu da Fermin ikustera. Bada topaketa bat, ez? Normalean aulakoak egiten ditugu komikiarekin, eta hasieran nik egiten dut aurkezpentxo bat, baina gero baita ere solasalditxo bat antolatzen da. Amaieran sinatzen ditu liburu batzuk, eta ero joaten gara zebetartzera, pixka berotzeko ja biharko egunerako. Mundu osoan dituzu jarraitzaileak zuk, Fermin, Andaluziarrak nolakoak dira? Ja dira, iaia 40 urte hasi nintzela musikarekin, ona etortzen, beti toki guztetara mugitzen, Sevilla, Córdoba ere bai oso garrantzitsuan da guretzako, eta, dena ematen duen horietako jendea da, hemengoa, Andaluziako. Hemen Alameda dago Herkules mitikoa, Torun Raimundo Amadorrekin ere, normalen joaten ginen lokal horretara, eta berak gitarra atera, eta entzuten zuen musikaren gainean azten zen jotzen. Osa, imaginatzen zuzen motako parranda politiak egin izan ditugu hemen Sevillan. Nola esaten da, Black Euskaraz! Bai, badu bere publikoa, Sevilla ere. Joan gaitezen orain ja, Telmo, alfombra gorrira. Zer moduz alfombra gorrian? Nola sentitzen da batan aktore gisa alfombra gorrian? Oso interesante. Ega alfombra gorria zion hasian zageran, kalean, sartzeko momentuan, eta zion jendea, Telmo, ama, barkiten ere izena. Benetan? Bai. Biateko zuten, baina. Ui, zein naiz ni, espaiz gezero. Eta gero, ja, hemen izan zen gero alfombra urdina. Alfombra urdina. Da momentu berezia, bai. Argazkiak, galderak, oso intenso. Berehala ikusiko ditugu alfombra urdin horretako irudiak ere, Telmo. Joseba, zuri, alfombra gorri horretan nor ikusteak egin zizun ilusio berezia? Por zerto, urten alfombra urdina zen, aldatzen dute, eta hor ikusten irudietan, urdin, behor Telmo justuki, urdin koloreko alfombra zen, aurtengoa, haunitz zirenan, pasazirenak, nik berezik baut, aktore kutxun bat Luis Tosar, gizon horrek, hainbertze gustatzen zaite, da hainona da hainbertze pelikulatan, ni tontotutak ditutetzen Luis Tosar, ira, berta haunitzen ikusi egin dituna, baina nire favoritutako bat horixe. Zuria zein da, Telmo? Zuria favoritutako bat nabarmentzekoa? Ez dakit, baina ezke ilusia nintzen jende asko ikusi non, aktoreak nominatuta zegoenak, eta ere bai, saria matea zioa zen horiek, eta adibidez, elkartu nintzen miren lagunekin, laguna deten ilusio berezia egintzen. Denbora gutxi onginan, baina euke ginen gure momentua. Eta Telmo, horre gerozta urduriago zeunden? Bai. Bai? Ni bai. Bai, sumatzen zenuen, txampaina egotzen, esango dugu. Hori. Gaina, banek ere zaria, bozikaena edo izango zara orban, gota gertuago, ai ama, que viene. Da gaina esan duen, zuek Elena Irueta eta, koinzidituko du nire zaria behar emango gula, orban ja, blokeatu nintzen da, jazta. Eta jazta. Bueno, hasiko gara gau horretan sari asko banatu zirelako, aurten banatu direlako, banaka errepaso txiki bat egiten. Esaterako 5 lobitos pelikulako zuzendaria, ez da, Joseba? Amaika izendapen zituen 5 lobitos filmak eta zuzendaria Barakaldokoa da, Alauda López de Azua, eta gu biharamunean Goya sariak eman ondotik, Alaudak Goya sari eskutan zuenean, berekin bildu ginen eta hau etxek errantzizkigun hitzak. Alauda, ze sentitzen da Goya bat eskuetan duzunean? Pues mucha alegría, la verdad, no sé, es como un sueño un poco hecho realidad, se siente un poco irreal por eso, y mucho agradecimiento también, mucho agradecimiento a la gente que lo ha hecho posible, desde la gente de la ITV, mis productores, todo el equipo, no sé, oso pozik nago. Zoriontasuna. Zoriontasuna a tope. Hala da, bai, zoriontasuna, gainera Goya irabazi zituen pelikulak. Bai, favoritutako bat zen, eta gila da lortu zitula desente. Bertze batzuk zuen alako zorterik izan, baina 5 lobitos filma goi-goian egon zen larun batean, bai. Telmo, gozen orain zure momentuarekin, ze lehen ikusi ditugu irudi batzuk, baina berriz. Ikusi nahi duguzuk, zenbat aldiz ikusi duzu zure burua saria eskuratzen? Oain ikusi, ze denbora ez da duki, baina lehenengo aldiz begiratzen, zer gaizki, baina, esan egiten mezua iritsi zala, orduan ja, konformatzen naiz. Gaur ikuste beste behin edo, ikuste baina lasaiago
egongo naiz. Bai, ikusiko dugu, Telmo? Vale. Bai, ikus dezagun, gogoratu dezagun nola jaso zuen saria Telmo Iruretak. Y el Goya al mejor actor revelación es para... Telmo Irureta! Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Os voy a decir que brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Telmo, zure hitzak erabiliko ditugu, zuk esan duzu, mezua garbi geratu zen beraz, gustora mezua garbi geratu zelako. Nire karetuakin ez, baina mezuakin bai. Ezta, bi mezu botatzen dituen argita garbi, bat botako dugu, egin dezagun bat zinema inklusiboago baten alde, eraguzietako gorputzak agertu daitezen. Oraindik bidea luzea da, Telmo? Nik uste baiet. Hasi gea, gorik igoaz, baina gauza gehiago egiteko gogoz gaude. Bai. Eta hori bakarrik ez, beste mezu bat argi geratu zena, gu ere bagara eta guk ere larrutan egiten dugu. Hori da. Aldanean, guai. Eta follamos, dago esan, egia da, igual gehiago egingo genukela, jendeak hainbeste beldu izango ez baditu edo, hainbeste aurreiritzi, baina, hori aldatzen jungo geha. Eta azken finean, Joseba, hori da pelikularen mezua ere, ez da? Bai, hori da azkenean sexu aukera, sexu eskubidea denentzat dela, Telmo, eta hori da zure pelikulan, protagonistaren horretan, la consagración de la primaveran, behin da berriz, helarazi nahi duzuen mezua, ez? Hori da. Eta polemika ere sortzen du, baina hori interesantea da, jendak, iritziak eta biltzea eta ikustea, nola jendeak askok ez duten ulertzen ze esan nahi deun, baina, segituko dugu. Telmo, haze ibilbidea, Donostiko zinemaldian hasi zineten, eta orain Goya sari bat irabazteraino. Bai, marabila. Marabila, bai. Gustora goteko moduan. Prentsaren txaloak ere jaso mentzen dituen, ez da, Telmo? Bai. Alfombra urdinean. Bai. Jaso nituen, saria izan lehenago eta gerago ere, bai. Batuk esan dizere, irabaziko dezu, bueno, ikusiko dugu. Bai, irabaziko nago. Esan dizut. Horan publikoan, babesa, oso bolita da, hori. Elena Iruretak, zure izebak, onelako hitz hauek esazizkion gure lankideari. No, oso emozionatuta nago. Niretzat haundia izan da, uste dut, behar merezizula sari hau inor baino gehiago. Ze asko kostazaio. Eta 3 urte eskola, espresio korporala dela, bestia, baina hane ondu da, eta aleginak egiten dana egiteko beste bezala. Eta honeaino aiatzia, eske, oso, niretzat oso ondia izan da, benetan. Oso unkituta, zeba oso unkituta. Bideak gogorra izan da beraz, Telmo? Gogorra ez dakit, baina bai izan da, lan bat, beste bat, gero ez dakazu, asmatu inbadezu, honi bakoitzak egai idatzi behar du, jakiteko jendea ezitzen gara eta hemen gaudela. Lanak egiteko da, segituko dugu. Goazen orain Amaia Agirreren gana. Amaia Agirre, arratsaldeon, ze iruditu zaizun zuri Telmoren hitzaldia? Arratsaldeon, eharra eta beharrezkoa. Zorionak, Telmo, bestetik esan oso pozgarria dela jaso duen saria. Berak esan zuen moduan, ateak zabaltzen lagunduko diolako aktore bezala, eta bere egoera berean dauden personei ikusgarritasuna emateko balio dezakelako. Nik bestalde
beste zerbait ere nahiko nuke gaineratuta da, sari garrantzitsu batek argi egiten diola edozeini, baina Telmo aspalditik ari dela horrelako aldarrikapenak egiten. Gogoan daukat duela 3 urte emandako elkarrizketa batean nola irakurri nion, gurpildun aulki bati lotuta bizi naiz, baina ni ez nau inork geratuko. Eta uste dut hau dela adibide bat. Eta gogoan daukat baita ere, iazko udan, justu amets Arzailusi jarri nion Telmoren inguruko gai bat, besteak beste, hau ere esan zuelako beste elkarrizketa batean, askotan ez naiz egon, nik nahi nuen pertsonarekin, nirekin egoteko prest agertu direnekin baizik. Eta gogoan daukat barruan zer eragin zidan, eta horregatik gai bezala plazaratu nahi izan nuen. Eta baina ere badakit, sex berdinak antzeslanarekin, Aitziber Garmendiarekin sekulako exito izaten ari dela, eta jira oso emankor badaukala aurretik. Eta beraz, zorionak eta era berean eskerrik asko, Telmo. Eskerrik asko, guapa. Oso ondo, Amaia Agirre, eskerrik asko beste behin, eta bera izango gara berriz zurekin agurtu ezagun beste saritu bat, Amaia Ramirezek 2. aldiz irabazi baitu goia bat, aurten eta aurtengoa, Maldita, A Love Song from Sarajevo lanarengatik izan da. Amaia Ramirez, arratsaldeon! Arratsaldeon. Eta zorionak, Amaia. Eskerrik asko eta zorionak zuri ere, Telmo. Asko zorionak, Amaia. Amaia, zer moduzko astelena da hau zuretzat, edo izaten ari da hau zuretzat? Polita, oraindik pixka bat burua berriz kokatzen lanean eta txikiak gurekin egoteko gogoekin, sari hau Raúl de la Fuente nere bikotearekin erdi bana da, ez? Eta elkarrekin ditugu bi ume ere bai, osake gaur oso intenso dena. Amaia, 2 ume eta 3 goia dagoeneko 2014an Mineritagatik eta 2019an Un día más con vida fikzioagatik. 3. honek zer esan nahi duzu entzat? Oso argi daukat, esan nahi du buruan dien konparsa bat sortu behar dugula. Hala! Hiru anai arrebak elkartu ditugu. Hori ikaragarria da, imaginatuko duzu ikaragarria. Lanean jarraitzeko gogoak emate ditu, oso handia eta niretzako zuzendari kide bezala lehendabiziko aldia da, beti ekoizle eta gidoi lanetan ibili naizelako, beraz oso berezia. Berezia zuek egindako lana, Maldita, A Long Song from Sarajevo, dokumental labur honenaren sariaren garaia izan da esan berri dugun bezala. Bertan, Bozo Breko, Sarajevoko artistaen ahotik, zer kontatu nahi izan duzu, hainbat gauza. Malditaren muinean dago nola musika eta artea nola diren gure gaitzak sendatzeko modurik ederrena, eta baita ere hitz egin nahi izan dugu gudaz, nola den pertsona batentzako gudan handitzea, haztea. Bai, kanpoan bere herrialdean guda dagoelako, edo bere barnean guda bat bizitzen duelako, edo dugulako, zedenok dauzkagu gure barneko gudak, onartua izateko, gizartean onartua izateko. Horretaz hitz egiten du Maldita, eta Bozo Breko, tipo ikaragarri hau, bera da Sarajevoren irudia, Sarajevoren metafora, ze bere barnean daude erlijio guztiak eta erlijioen arteko zubiak eta pertsona ezberdinen artean elkar ulertzeko gaitasuna. Eta Bozorekin berarekin hitz egiteko aukera izan duzu, ez lanagatik ezin omen zuen joan Goya sarietara? Amsterdamen kontzertu bat zeukan, pena ikaragarria izan zen, ze ikusten baduzu ez nolako pertsona den, alfombra gorrian nik uste oso paper ederra egin izango zuela. Eta hori bai, kontzertua zeukan eta ezin izan zuen etorri, eta bai, berarekin hizketan gaude oso harreman polita geratu zaigu berarekin. Amaia, esan diguzu lanean ari zarela, astelehen honetan ere, zertan ari zarete momentu honetan, zer duzu esku artean?
luzemetrai dokumental berri baten gidoia idazten ari gara. Futbol munduan sartuko gara lehendabizikoz, Kanaki Filmsekoak. Hori bai dela niretzako mundu arrotza, baina horretan gabiltza eta beste luzemetrai dokumental bat prestatzen, ekoizpenean gaude Baio Baby pelikularekin. Eta, horretan, buru belarri lanean. Ederra, Amaia, mila esker gurekin izatearren gaurko egun honetan, zorionak berriz ere jasotako 3. goia horregatik eta gozatu. Eskerrik asko benetan. Besarka bat. Eskerrik asko eta zorionak ere beste euskal filme guztiei eta euskal artista guztiei, ze gau polita izan zen. Aupa, Amaia, eskerrik asko. Agur. Ederra izan zen gaua, horretuko dugu, 7 goia sarira mantzituztela euskal sortzaileek, horietako 5 ETV-ko parte hartzerekin izan ziren. Nik dite bot, kuriosidade bat, Telmo, eta da, irabazten duzuenian goia sari bat, zenbat WhatsApp jasotzen duzu zuen mugikorrean? Zuk gau horretan, kontatu zenbat jasotzen dituen? Nire azkar guain erantzun gabe, irakurri gabe, 1000 baino gehiago. 1000 baino gehiago? Igual, bioriko nentzako guztientzako, eta jazta. 1000 esker jarrita duzko. 1000 esker. Eta zure, lehenengo deia, zein izan zen, hor deitu zizun? Lehenengo deia, nik uste nik deitu nola, ze bazekiten liauta ibiliko nintzala, da igual deituko nion, ezakit, nire amai. Aitak nire hitz egin nun, baina enez gogoratzen, dakat blokeo, baina enez gogoratzen naiz momentuak nolakoak izan zian, baina gero, dakat burua junda. Eta horitzen zara amak zer errantzizun? Amakin ustean itzain duna gero, hori, esan de, hola, esan ez, como chulito, no? Baina enez gogoratzen egia da. No tengo ni idea. Eta Fernando Franco, zuzendariak? Fernando Franco zuzendariakin egona izan gero, baina ez ginean aurkitu. Ez, Gau mezu bat bihari zian, da gau ere itzein dau telefono, baina egia da ezin izan dela moia enion kasuik egin. Nahi azta, ezan badakite deskonetatu eta jongo naizela. Abur? Ongi egiten duzu, Telmo, ongi egiten duzu. Ikusiko naure telebistan. Ongi egiten duzu. Joseba, zu bi aramunean beste bi artistarekin ere izan zinen? Lehen erran dugu 5 lobitos filmak zituela izendapen gehien gure produzietatik, 11, baina bazen bertze filmat ere Irati. Filma bortz izendapen zituena. Guaindik ez da estrena jo zinemetan, otxaren 24an ikusari zen da Irati. Zuten saririk lortu Iratikoek, baina guk lehenagotik itzordu eginen genuen beraiekin, atzo goizean elkarrekin egoteko, eta saririk gabe ere etorri zaizkigun, Paul Urquijo, Irati filmaren zuendaria, eta Maite Arroita Jauregi, banda sonora egin zuena, soinu banda eta kantuare bai, eta Maiterekin eta Paulekin, solas hauek ibili genituen. Goia sarien beheramuna gaur, Iratik ez zuen atzo saririk lortu, zer muzaubete? Ondo, pixkat ajearekin. Ondo, bai. Ez dakit, alde horretatik ondo, bai, ez du saririk lortu, baina, ez da gure helburu nagusienetako orain txebertan. Eta, eske guretzako hemen ja, 3000 akademikok guri 5 nominazio ematea eta bere egotea, sekula osaria daia, orduan. Gainera, justo estreinaldia baino lehen, beraz, gu oso posik, bakarrik hemen egotearekin oso ondo. Eskaparate bikaina dau. Tristurarik ez? Hombre, momentuan pizkate, ni nagoran ja pentsatzen estreinuan, nago pentsatzen Euskal Herriko ikus eta entzulegoan,
Eta, bueno, hau azkenean da, industriari ematen dizkion sari batzuk. Ez dakit. Orduan, nik ez diot buelta gehiagirik ematen. A ber, egia da, niretzako, ni pena ematen dit, nire kideen gatik, sekulako lana indutelako, eta pelikula izugarri ederra egin dugulako, eta polita ditzateke, omenalditxo bat ez eukitzea, merezi dute dena. Orduan hori pelikulan, baina hor pelikulan dago lana, eta saririk onenena da jendea zinetara jote ikustera pelikula. Zoragarri, Maite eta Paul, mila esker benetan, gu izan agara ikusten gainera pelikula, otsailaren 28an, eta benetan merezi du eta ikusi zazute. Eta bihar Paul etorriko da, gainera Edurne Azkaraterekin batera, beraz, badugu ez galdu biharko ere. Ez galdu biharko ere. Telmo, orain zer duzu esku artean, antzerkiarekin jarraitzen duzu, eta beste zerbait badaukazu edo? Oraingoz ez. Antzerkiarekin segituko dugu, gazteleraz, euskeraz, biak, eta gero, ateratzen den zerbait idatziko denik, zerbait personajaren bat edo asmatuko dut. Telmo Irureta, eskerrik asko benetan etortzeagatik, asko eskertzen dizugu. Plazerra handi bat izan da, zu eta zure goia hemen aurrez aurre izatea, eta gozatu. Eskerrik asko, benetan. Zerra handi bat. Joseba, berdin, asteburu polita izan da, eskerrik asko den hemen kontatzeagatik. Nahi duzun arte. Zuei, ongi izan. Mila esker. Aupa, Telmo, zorionak. Aupa, biba zuek. Bozen hona iniz. Claro, badakizu, ajeakin gero medikuaren... Ia mondiozu, bai. Altua zara, Xabi, zure pixka goian zode, bai. Ez da gipanik, Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote. Existituko balitz medikuentzako goia sari bat hori zuretzako litzateke. Nik uste dut horrelako moltzo gente bat agorti sariak emateko. Edo agian elizateke izango kontsultetara joaten den jendearen txatze, hor pelikula bat zitendatuko induzte. Hori bai, eske bizitza horrelakoa da. Azken baten da egia eta beste batzutan pelikula pesela sortzen dira hor dagoen guztia. Horretan egia. Bai, eta medikuak ere batzutan kontatzen dituzte. Bueno, guazen, Bidal, zein dira gaurko 3 sintomak? Bueno, joango gara 3 bidetik. Ingo dugune da, ze joango gara gehor esaten dena izotasun batera. Dorden zintxuk izango dira gure bideak. Batez be, kronikotasuna, bat, beste bat izango da, horrelako prozeso neurologiko bat, eta 3. izango da, nahi eta izango dugun bezala, pentsatu ez dala ohikoa, oso ohikoa dala. Pentsatzen dugun baino gehiago. Horri 3. Horrela ikusita, neurologikoa eta kronikoa dela esan da, larria edo serioa ematen du behintzat, zer da zari da? Bai, eta bere garrantzia deko, segiti deko zabi bere garrantzia. Pentsatu behar dugune da, gure bizitza esaten dugune sortzen da beti gure neuronatan eta gure zelulatan. Neuronatire gestionatzen dutenak, eta orduen horri tire dagozenak hor gestionatzen gure bizitza. Orduen zelango garrantzia dukon, ondo gestionatzea gure bizitza. Horra beti direin garrantzizkoak. Eta zer da, Bidal? Eta zer da, epilepsia kasunetan. Epilepsia. Bai, badagoz gehiago, bai, esaten dana beti horrelango, dementziak, epilepsia esan dugune, Parkinsona, abar eta abar, badukagu zor, baina gaur hori izango da. Larria da, Bidal? Begitu, pentsatu guzeba, larria bere garrantzia duka, espada kontrolatzen. Baina momentu baten kronikotasuna beste edozein gaixo kronikoa bezalakoa. Kontrolatzen danean, tratamentoarekin eta sendo eta zentzunarekin gure bizitza eramaten dugunean, ez dako inondik eta inora bildurgarririk. Lasai egon, ondo kontrolatzen data. Bidal, oso edatua dagoela ikusteko, eman ditzagun datu batzuk, ara, 50 milioi pertsonek dute munduan. Bai. Tratamenduarekin hobetzen dira 60%, buelta horretan. Eta estatuan urtean 12.000 eta 24.000 arteko kasu berriak izaten dira. Bai, baina mesua, Zabi esan dugune, pentsatu, 10-etik 7 ero ia 8 tratamentu gerotu hobego atire, kontrolatzen dira. Orduen hor zen boten duzku, lasaitasuna esan dugune batez be. Garrantzia daukatela, bai, baina hori pentsatu batez be. Beti mezuak izan bat dire oso positiboak guretzako. Oso ongi. Bidal, espezialista batekin izan gara, Izaskun Moiano izan da, eta hau kontatu digute. Egun honi dene, zer da epilepsia, konta iguzu? Krisi epileptikoak neuronen gehiagizko aktibitate eta sinkronikoaren ondorioz agertzen diren sintoma neurologikoak dira. Hau da, mugimenduak, berbaiteko zailtasuna aukitea,
Hori izatez, krisi epileptiko bat da. Epilepsia izatez, krisi epileptikoak eukiteko errastasune edo predisposizioari deitzen zaio. Bizitza normala egin dezake epilepsia duen norbaitek. Hori baldintzatuko du zure epilepsia kontrolatuta izateak ala ez. Pertsona batzuk egon daitezke urteak eta urteak krisi epileptikorik gabe, orduan bizi kalitate ona eukin dezakete eta bizimodu arrunta eraman. Eta gerta daiteke behin izan eta gehiago ez izan? Gerta daiteke, ze epilepsia batzuk oso ondo kontrolatzen dira. Osa, gerta daiteke krisi bakarra eukitea bizitza osoan. Atake hauek kontrolatu daitezke? Epilepsia kontrolatuta eukiteko faktore ezberdinak egongo dira. Alde batetik, pazientearen bizimodua ere baldintzatuko du kontrolpean eukitea epilepsia ala ez. Adibidez, lo ondo egitea, toxikoen kontsumoa jeistea, adibidez, alkohola edo beste toxiko batzuk, eta farmakoak edo tratamentuak egunero hartzea. Gehienetan, farmako bategaz, pazientea egon alda bizikalitate on batekin eta ondo kontrolatuta. Argi biztiratsuek atake epileptikoak sortu aldute? Epilepsia mota ezberdinek daude. Kasu batzuetan fotosentsibilitatea eman alda, baina hau ez da kasu guztietan ematen. Beraz, arriskori guztio daukagu, argitara begiratzen dugunean edo? Ez denok ez dekogu arriskori. Izaten da epileptiko kasu batzuetan. Orduan kontuz izan behar da, zu epileptikoa bazaran, zure neurologan gana joan eta berak azalduko dizu fotosentsibilitatea dekozun, ala ez. Irene, askotan entzun dugu, epilepsia atake bat daukagunean, mihia irensteko arrisku hori dagoela. Ez dakit hau egia den, mitoa den, zer kontatu ganezak honen inguruan. Oso arrunta da krisiekin mina aginkatzea edo koske egitea. Dena dela, mina irenstea ez da gertatzen. Orduan, egin behar dugune da, izatez da, airebidea libre izaten saiatu, horretarako alboz jarri edo segurtasun posizioan jarri pazienteari edo pertsona epileptikoari, eta ez sartu inolako objekturik hauan, ze arriskua izan daiteke objektu hori apurtzea, eta orduan objektu hori irenstea edo airebidean sartzea. Irene, eskerrik asko, gurekin izatearen eta gure duda guztiak argitzea arrain kontuan izango ditugu. Bale, eskerrik asko zuei bai. Mila esker benetan eta jarraituko dugu argibide gehiago ematen, esate baterako Bidal, nolakoa da krisi epileptiko bat? Zer zaugarri ditu? Begiratu, krisia daukana da gauze bat batez be. Argiokin badugune da, horrelako gure neuronak, horrelako kopuru neurona bat, hasten dira aktibatzen direla. Aktibatzen denean, berak zer egiten dute, moten dozku beti jarduera bat. Eta hori izango dire, ezberdinek eta mota ezberdintasunak izango dira gure artean. Denak ez dira berdinek? Danak ez dira berdinek, eta ikusiko dugu gero klasikoena zein den. Beti pentsatzen dugune eta dugune gure buruan, zer da, konbultzioak. Hori izango litike bat, baina krisiak ez dira bat hori baino. Esan duzunez, Maialen, foku horretan sortzen dan estimulua, eta horrek estimuluak ematen duen batez be jarduera. Punto. Hori izango dugu, horrela itxiten dugu. Bai, gero esan dezakegu, gutxi gora bera denak batean hasten direla. Hori, eta izango da beti laburra, denpora gitxikoak eta horrelakoak izango direla. Baina, aiztuko gara pizka bat horrekin. Ze esan dugune, ez dira bakarrik konbulzioak. Ze jenteak zarriten hori pentsatzen dugu. Ikusten dugunean gurako estimuluaren bitarten, dekogul horrelako erantzunero jarduera oso ez direnak guretzako normalak, zer egin behar dugu? Beti konsultatu gure medikoaren gana, lehenengo batez be, gure familiko medikoaren gana, eta bera bialduko duzku nora, espezialistaren gana, ikusteko, ia sortzen danon ostean izan bada horrelako epilepsia bat. Ze danak ez dira sortuko horrela, esan dugune. Gehienak izango dire horrelako, esaten dira, bide batekoak, baina sortu barik hori konbulsioak, sortu barik. Baina beti arriskor dago bestela. Eta Bidal, tratamenduek eta medikamentuek bizitza kalitatea hobetu dezakete, baina arrisku faktore batzuk ere badaude. Hori, Xabi, klaro. Eta arrisku faktore lehenengo zein izango da. Tratamentuak onda joaten bada, derrigorrezin badaure da gauze bat. Tratamendue inoz ez da isi behar. Jarraitu behar dugu gure bizitza guztien kronikotasuna bada, eta tratamentuaz ondogoaz, jarraitu behar dugu tratamentuagaz. Eta ordeni badune da oso serio, gure bizitza. Normalizateko gure bizitza, besterik ez da hori baino oso erreza. Karo, baina ostean, tratamentuagaz jarraitzen dugu, eta egiten badugu batez be horrelako estimuluak aktibatu berriro gure neuronak, tratamentu alde batetik esaten du, bueno, zer ingo dut, lorik egin barik,
zer ingo dut, elementu kimikoak hartu, esaten dena drogak hartu, beste elementu batzuk gure bizitzan, esaten dena estresa ezberdin nahi dugun guztiak, estresak, elementu horrek, argitasunak, zagatak, horrelako. Sukarra. Claro, sukarra, honik danak guztiek esango dira beti, arriskutzu zertarako sortzeko lango momentu baten. Orduen, gure bizitzima dugu, orekatzu eta jarraitu dinamiko horretan. Ba, Bidal, orain egingo dugu ariketa praktiko bat. Hori. Xabi, esango zara? Oso ongi. Eta praktiko, zetarako maialen, batez be pentsatuta, esan dugune, hori krisia dala konbulsioarekin eta sortzen dela. Konbulsio alde batetik hori da, mogimindua, gure muskuletan, eta ez bakarrik hori. Eiten dugune da, konexioa, esaten dana gure ingurunarekin, galdu. Konortea galdu, eta hor dekogu. Horrik izango di elementu biek kasu honetan. Orduan, bi gauza aztertuko ditugu, lehenik eta behin, zer egin behar dugu? Hori da, zer egin behar dugu? Egin behar dugune da, jakinda, ero batez bezpadakigu, ikusita zelan zer gertatu dan, berak konortea galdu dugu alde baten, eta ikusten dugu gero datorla bigarren fasea. Mugimendua. Badakigu zer dan, orduen esango dugune da gauze bat. Gure lau gauzek lehenengo argiukiteko eiteko. Ingo dugune da beti, jentea albada handik mesedez, aparte esan. Aldegin eta komentatu esan dugu, nezu, begitu mesedez, itxi badakigu zer dan hau eta itxi lasai gure hemen bakarrik. Bat, bigarrena, hartuko dugu denpora, zertarako, ikusteko zein denpora jarraitzen duen. Ze normalean izango diren minutu pare bat. Ez da inoz helduko 5 minutura, baina badeko gero konsulta bat egiteko, ondo dago jakitea zein denporako izan dan. Bigarrena. Hirugarrena, zein dugu, basabi izan dugune, momentu horretan hasi horrela, lasai, itxiko dugu oso lasai, erropa lasai ifiniko dugu, itxiko dugu beti horrela sakatu barik eta erropa itxiko dugu horrela, hirugarrena. Eta beste gauzetxu beti egingo dugune da oso errez egingo dugune, da pizka bat lagundu horretan, relajatuta dauenean, holan apurbet albo zetarako, arnasa hobe hartzeko. Eta ez ditelegon beste inguruan horrelako istripurik, ero golperik, eta horrelakorik emateko. Beraz, babestu egingo dugu, ezta? Babestu, hortxe jaungo gara, lasai, berarekin horrela, da jazta, hor dugu. Eta Bidal, orduan zer ez dugu egin behar, zer mito asko daude? Claro, hemen dagoz mitoa maialen, eta arroza dugu zuzoni tire mitoak. Ze mitoa zer da, azten bada momentu horretan, esaten dana bere agoa sarratzen, automatiko jende egiten dagoena da, alegindu, apurbet, zabaltzen hagoa. Ez, hori arriskutsua da. Itxi lasai, ze joango da, besterik ez da hori baino joan ditela, esaten da, konbulsioa, joango da pizkanaka desagertzen. Eta ez da egiten duena da, agoa zabaldu, alegintzen dira zertarako. Zeo zer agotik emateko, ez maialen. Horrela, itxiko dugu. Horrik eusebiek argiuki. Lasai itxi, eta horrela. Konbulsioakaz hasidanean, konbulsiakaz itxiko dugu bere gorputza, ze bestila betiduko horrizkoa zeo zer apurtzeko, batzuk horre gelditzen gara. Oso indartsu ari zen. Oso indartsu gainera. Joango da, itxiko dugu lasai, beronduan egongo gara relajatzeko horrela, lasai, eta laugarrena, dauen tokien ez hasi mugitzen letu batetik bestera. Lasai, joango da pizkanaka bere tokirantza, etuko da bere momentu honetan bere lekura, eta esango dugu gero, oin hasiko da Sabila berriro esnatzen, Sabi zela noin ondo? Ongi, asko zara dago, Xabi. Baina beti, egin hori, lan egin behar duguta. Hori, takit, gora. Opa, gozen gure lekuetara. Oso ondo. Horrik oso. Eskerrik asko, Bidal, gaur pila bat ikasi dugu, Bueno, ba, interesgarri izan da. Asko zobeto gaude. Postenaz, venga ba, ondo izan. Eta orain gure gonbidatak agurtu behar ditugu, hortxe ditugulako Josu Zubia, Itziar Arkauz eta Danel Teran, Potx eta Lotx. Eta Izaskon, arratsaldeon. Kaixo. Aireportuan da zuen azken ikuskizunaren izena, tiketan orako da, Barrelandiarako, esate baterako? Oso metafora polita, oso polita, igartzen da. Maialen kontratatuta gure gidoiak egiteko. Esango diot gidoilariari. Orain konsultatuko dugu hori gure gidoilariekin, hemen borrokarik ez dugu sortu behar. Beno, benetan eskerrik asko hirukote hemen izateagatik, etortzeagatik, iragarkiak eta berehala, Potx eta Lotx eta Izaskon. Arratsaldeon berriz ere, hementxe gara bueltan eta gaur musika izango dugu protagonista, hementxe dugulako Leire Martínez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Astea nola hasi dezakegun hobe musikarekin. Musikarekin, egia, arrazoia. Musikarekin, eta ez dira oso urrun, elkarrengandik oso urrun izaten musika eta pailazoak, gure gonbidatuek aireportuan hegazkina hartu eta irriparreak marraztuko dituzte airean gaur gurekin. Biba Josu Zubia, Itziar Arkauz eta Danel Teran. Biba Potx, Lotx eta Izaskun.
Ospakien saioa, jarriko dugu azkenean, Ospakizun bat, Asko kostatu zaigu etortzea. Baina iritsi gara. Bai, gu zai geunden. Hori da. Zai geunden. Oso rekurso ona, ez da? Bai, ez da? Edo zer esateko, bai. Ez ustiar ezer baino lehen, aber, guk ere ekarri dugu goia bat. Guk ere gure burua handia ekarri dugu. Telmo bezala, Telmo zorionak, baina hemen gure burua handia. Holtzan lau gara, eta falta dena, ez da? Falta dena. Ander Murillo. Gartxot goia, ez da? Ander Murillo. Presente izango dugu gaur. Bueno, azteko galdera potolo batekin hasiko gara, Josu. Zuk erantzun nahi balin baduzu. Barre eragitea dagoen lanik serioenetakoa da? Bai, esango nuke baietz. Zer, azkenean paiazoak egia da, barrera eramaten gaitu, baina nik uste dut sakonean oso serioa dela, oso itzalekoa, oso iluna esango nuke, ez? Paiazoak oso gizarte bizitza beltza daukate, oso iluna, baina era beran horri buelta ematen diote, eta hori, bueno, bihurtu, umore, zela baita esateko, horrezaldi oso polit badago, esaten dugu beti, paiazoek ez dutela barregura ematen tontakeriak egiteagatik, baizik eta erakusten digutelako zer tontoak garen. Ez da? Bai. Eskerrak hori esan dezun, zen nila nintzen betxatzen Jekyll eta Hyde eta olako historikin, karo, bi alde. Baina, hori, egia da. Baina, bueno, azkenean hori, sudurra jartzen duzu, eta hori magia bihurtzen. Magia bat da. Eta Itziar, nork pasatzen du hobeto zuen emanaldietan, zuek edo aurrek? Galdera zaila, nik oso ondo pasatzen dute. Bai. Oso ondo, bai. Eta nik uste dut, aldi berean guk ondo pasatzeak ekartzen dula aurrek ere ondo pasatzea. Eta gurasoek? Gurasoek, bai. Gurasoek ere oso ondo. Eta asko eskertzen digute gainera horlako ikuskizunak egitea, ez da? Bai. Aurra baino beto agian gurasoak askotan. Bai, askotan, bai. Bai, egia da, Ze askotan lotu... Bueno, ikuste duzu, nire ez taldeko filosofiko. Bai. Eta ez hori, aurrek, bueno, bai, paiazoak lotu izan dira, umeekin. Ez da, gauza infantila bezala. Eta, gara, guk uste du, bueno, hori etorri da askotan, paiazoak badituelako ezaugarri batzuk, oso umeenak direnak, ez? Oso gardenak, arima gardenak dira, eta, hor, estimulu baten aurrean, pentsatu gabe, ekin egiten diote, han behitu, zer hori da. Eta orduan, horrek ekartzen du hori nahaztea, ez da? Baina guretzako oso helduen kontua da paiazoa, ez da? Eta, bueno, Euskal Herrian, bueno, Espainialdean, Valentzian eta asko helduentzako egiten da asko, ez da? Bueno, argi dagoena da, lan handia dagola atzean, inolako zalantzari gabe, edan aireportuan du izena zuen azken ikuskizunak. Pilotu hemen dago. Hemen dago. Hemen ditugu gainera liburuska batzuk ere bai. Danel, nun okurritu zaizuen, egaldiren baten zain zeudetela edo nola izan zen hau? Begira, kontatuko dut egia, hau, egia, geunden taberna baten nireko harriakoak, eta komentatu nuen, ez dakite, urrengo potxeta lotx ez dakite non egingo dugun, eta lagun batek esan zidan, egin aireportuan? Horrela? Aireportuan ez oso arraroa da, potxeta lotx pailazotzuk aireportuan oso arraroa da, baina eraman nuen taldera eta hauek esan zuten, ostra, agian ez da txarra. Eta horra sortu zen. Aireportuetan gauza asko gertatzen dira, ez? Bai. Personaje asko daude, historio asko. Zirko bat izaten. Ez dira oso egoera oikoak, eta orduan guztiok sentitzen gara nahiko ridikulo, horrelako... Zaurgarri? Zaurgarri. Bai, orain nora joan behar dut. Ez da, ematen dutena begira daudela, ikuste dituzu besteak, honek badakin nora joan, eta nik... Horrek ematen du joku asko. Pelikula garrantzitsuak egin dira aireportu bat inguruan. Bai, asko. Eta Itziar Potxeta Lotx orduan aireportuan honetan, ze abenturatan sartu dira? Abentura asko. Adibidez, lagundu, Xotxot. Adibidez, maletak eta hasieran zela pixatzera joan behar zaren, da, bertako azafatarekin, pixatu, hori beti izaten da, bai. Igual gauza gehiegi, maletan... Hori da, gauza kendu behar, guztu egin behar da. Gero baita, gero beste
metalak egiteko kontrolgunetik pasatzea, hori ere. Eta zeintzu dira abentura horien artean, Potx eta Lotxez gain agertuko diren beste personajeak? Pertsonaietan aritzen gara Ander Murillo aktoreatani, eta Ander Murillo, musu bat emendik. Eta, izango da txekinguneko azafata, polizia oso traketxe eta bihurriak ere izango dira kontrolgunean, eta gero, Izaskun, hirugarren denboraldia da Izaskunekin, eta Izaskun ere agertuko da nolabait, eta gero, Gartxot pilotua, nola ez, maia borobia emateko. Ezagutu egingo ditugu? Susi azafata, Izaskun, Jose Txolo, Gartxot, egira. Kaixo. Jose Arnaiz, aurten otatik aireportura pasatu... Txolo! Ni Txolo! Hau Txolo da, nire lankide berria. Ni Txolo! Txolo, ez duzu Txolo zarela! Ni Txolo! Bueno, ni naiz, Susi, Posi. Eta, hemen txekinan egiten dugu. Izatez, azafata izaten duen egazkinan, hemen lurra diote egazkinak! Beraz, hemen txekinan egiten dugu. Kaixo, ni Gartxot naiz, aireportuko piloturik erakargarriena. Txikitatik gustatu izan zaizkit niri hegazkinak eta horregatik egin dituen pilotu ikasketak. Ui, kaixo, hemen harrapaten nauzue guapa jarten. Aurten aireportan ere azinez lanean. Izue, presioak gora egin dute eta lanan hasi bat izan ez. Izue, gustora, Gustora, ez lako, hola, WhatsAppetik, WhatsApp batzuk bidaltzen, enago lan bide interesgarri bat. Saltxeo ere badago, pertsonaien artean. Zenbat pertsonaia, ez da? Potx eta Lotx, Izaskun, eta Txolo, eta Gartxot. Ander Murillo eta bion artean egiten ditugu niontzeko guztiak. Eta aurten esango nuke Danel lasaiago, baina Ander aldatzen denean, claro, personaitik personaira, ikuskizunean bertan, egoten dira laguntzen. Beste bat, tra egiteko. Baina taldean beste 4 pertsona ditugu, holtza atzean, lanean, lan pila bat egiten dituzte, eta beraiei. Eskerrak aiei. Eskerrak aiei bestela. Eskerrak aiei beti aldatzen. Estreinaldia abenduaren 26an izan zen, geroztik emanaldi mordoska bat egiten ari zarete. Zemuzko harrera izan du, Danel? Oso ona egia zen, Bilboko kanpo zelizio zantzokien estrenatu genuen, eta gerora Oñatin izan gara, pila baten gabonetan. Batzuk egin dituzte. Eta oso harrera, ona. Jende askok esan digu, pasaren denboraldia, baino divertigarriagoa dela urtengoa, beraz, ez da txarra hori. Eta Potxek eta Lotxek azkenean egaldi hartuko dute, Josu? Hori, esan daiteke, ze oso kutrea gara. Ez dute, historiagatik esaten. Bota konfeti batzuk. Eta merezidu. Ez, azkenean ez dugu hartzen. Esan nahi dut, paiazo baten bizitza etengabeko porrota da. Ez? Eta hortik ikasi behar da baita horri buelta ematen, hori da, beti ikasten bai. Porrot baten bizi bazara, eta paiazoak hori dauka, porrot baten ostean, 100% ematen duela urrengo pausoan. Egia da. Ez da gelditzen hor porrotean egongo da triste, baina egongo da triste 100%ean, etari buelta emango dio. Tristura hori buelta emateko hartuko dugu hegazkina. Ikusiko dugu, gozatuko dugu, hegaldia, Potx eta Lotx eta Izaskun. Besoak zabalitzazu, ta egin dezagunegan. Goazen gorago ekaitzak, arrap aurretik azpian, tximistatu moiartetik, esperantzaren izpia, atzean utzi ondoren, turbulentzia guztia laino gabeko zeruan argi datorre guzkia. Etorkizunean dago, beti urrengo urratsa, gero eta urrunago, beldurra eta zalantza. Nola hegazkinak uzten, duen zeruan lorratza.
zea laitasuna, zoragarria. Eta gauza asko gertatzen dira horre, Gauza asko, bai. Biurkeria ugari. Josu zu potx zara, baina musika ere zuk sortzen duzu, ez da? Non dago sekretua? Nola sortzen da pailazoentzako musika bat? Jo, begira. Guri, bueno, gustatzen zaigu horrela lan egitea. Oñatiko Txinparta bertso eskolarekin batera egiten dugu, eta, bueno, kantu hori adibidez, Josu Igartuak idatzi du. Eta beti lehenengo pausua hori da, letra. Ekartzen didate letra, eta bitu, honekin adibidez, segituan, harrapatu nion musika, doinua, eta Eta oso emozionantea letra, ez dakit, horla gara, oso emozionala gara. Eta, egia da. Eta, harrapatu... Segidan asmatzen dute, guk esaten diegu bertsolariei, zerren inguruan nahi dugun hitz egitea, eta beraiek segidan harrapatzen dute, eta oso... Guk ere egin genezake. Kantu honak egiten dituz. Baina ez. Banatu ere egin behar dira. Itziar, zuzara lotx, baina lotx izateaz gain beste ogibide bat ere badukazu. Erizaina, zara? Erizaina naiz, bai. Biak nola uztartzen dituzu? Batzutan kostata, alden moduan. Bai, nik momentu honetan urgentziatan egiten dut lan, orduan asteburutan igual lan egitea tokatzen zait, eta ikuskizunak egiteko aldaketak egiten ibili behar naiz. Deialdi bat Eusko Jaurlaritzari, artistak laguntzeko, baliabideak. Venga, konfeti. Konfeti, Eta Daniel, zu hainbat pertsonaia zara, zer da pertsonaia asko egiteak duen gauza onena, edo ona? Ostras, ze galdera sakona, Maialen. Ona. Ez, ematen dizula aukera pixka bat, registro ezberdinak probatzeko agian, eta oso pertsonaia ezberdinak dira, Izaskunda, Andra, Zarbat, Malaletxe asko duena, eta Josierra polizia da guztiz ezberdina da, oso tontoa, eta ez da gauza askotaz enteratzen, eta ematen dizu aukera joku desberdinetan aritzeko. Aizu, Durangoko azokan diskoa aurkeztutzen duten. Diskorik gabeko diskoa. Eta nola entzuten da diskorik gabeko disko bat? Horrelari gara gu berritzen. Nola egiten da hori, ez? Bai, bueno, kuerre batekin. Hemen dago, hau da, hori da diskoa. Usten duzue, hori da diskoa. Bueno, QR kodigoa. QR kode bat dago, plataforma digitaletan ere badago. Bai. Baina, bueno, hemen ere badaude, letrak idatzita eta beste rollo bada. Ez? Bai. Polita da, eta hori horrela entzuten da. Eta Durangoko azokan, gustora egon ginen. Hau aurkezten. Jende pila bat etorri zan gainera. Non dago diskoa esan guztuten, ez da? Hementxe dago. Ez que daude, estimulo pila bat eta despistatu. Hori, atera genuela ze gaude hor. Muga batean, ez da? Diskoak ez dira erosten, baina baina ez... Jente asko esan digun, guk ja ez ditugu diskarik entzuten, da beste zerbait, USB bat, edo... Hortan, egin nahi genuen, zerbait diferentea, edo... Bakizue programa honetan diskoak nork entzuten dituen, eta nork ekartzen dituen, Leire Martinezek, bere diskotxokoan. Gutxi gelditzen gara, baino oraindik baton bat, saiatzen gabintzak. Karo, gaurkoan 3 zarete, aukeratu ditugu 3 kantu, zuek aukeratu dituzu, zuen kanturik kutxunenak. Hori da. Ondo iruditzen, Josu, ondo hori nahi. Zuretzako kutxunak, esan baietz, bestela. Gaur bai. Josu, bazurekin hasiko nahi. Vale. Zuk aukeratu zu Oskorriren kantu bat. Bai. Aurrentzako egindako disko bat, Dr. Dorremi izenekoa. Entzungo dugu lehenengo kantua eta gero itzengo dugu. Zuk aukeratutakoa da, Adizan Neska. Adizan neska, etxean zen modu. Aitona zeukana gutxikulu trakulu. Zer egin zaion bada zertan trabatu. Bartesnea jaten kutsaria tragatu. Hori pasako zaion ondo zainduta. Nola pasako zaio itzozunareta. Ze polita, benetan kantua ederra, Kasualitatea da, zergatik Oskorri, zergatik kantua eta kasualitatea da aurrentzako diska. Hombre, ekarri behar nuen Aitor Regueroren Jiuga diskoa.
Ba, bueno, ona egoaz, paiasokeriak, eta, bueno, eta esan dut, oskorri. Bai, zergatik oskorri? Bueno, uste dudalako, ez dakit, herri honek pixka gehiago zordiola alako talde bati edo. Eta gero bestalde, agian ez dena geratu ez dena hainbeste pasatu herrira, kantu hori adibidez, ez du jende asko ezagutuko hori. Ez ni genuen ezagutzen. Eta uste hor dagoela zera bat, badagoela ondare bat, ez dena transmititu eta hortarako bidea jarri behar direla zela baita. Eta aurrentzako gauzak beste modu batean azaltzeko ere balio duela. Bai, eta hori da, eriotza batez hitz egiten. Oso gogorra da, hori da, kutsaria trabatuta geratu zitzaio, eta, eta umeari izaten diozu, hori pasatuko zaio, eta ez, ja ito da, eta gero nola ospatzen duten eriotza hori, ez? Lara. A ber, importaz baziz igual, urrengoakin jungo naiz, beste gai... Grazia, pila. Bai, grazia hondiko kantua. Nola uztartzen dituen... Bizitza eta eriotza. Ni emozionatu. Bueno, zurekin jarraitu Itziar. Zure kasuan, Willis Drummond edo Stockholmen kantua aukeratu zu. Zergatik kantu hau? Ba, behitxu, leire, aukeratu dut abesti hau, azken aldian pila bat entzuten dudalako, oraintxe atera berri dute diska, eta pila bat entzuten dut abestia. Eta iruditzen zait, hitz egiten dutela pixka bat, kaos mundu baten, ez beti niri behintzat itxaropen argi bat, itxaropen izpi bat agertzen delako, ez? Orduan, pila bat posten hau abestiak, eta Ai, zure kantuarekin itxaropen puntu hori lortzen dugun danok. Bueno, guazen entzutera. Azaldu nahi nuen baina, beldura zinon ez zuretzea. Batzuek ez dute eusten batzeko, beste batzuek gehiegi zenbatzeko. Inor ez da nahikoa bizitzen. Ona. Gero zati baten esaten du Loria gaitezen Estokolmen, ez da hori asko gustatzen zaita. Furgonetan ere beti jartzen dugu, bai. Beti, beti esaten dit, iseldo, orain dauda. Loria. Bueno, eta Dan, zure txanda. Bai. Azkenekoak aurrenekoak izango dira esaten da beti, eta gaina zure kasuan galdetu eta berehala etorri zitzaizun kantu bat burura. Bai, egia esan bai da, oso kantu berezia, alde batetik Itziarrekin ezagutu nuelako kantu hau, joan ginen Izarok egin zuen Belodromoko kontzertu horretara, eta hor ezagutu genuen abestia, eta gerora ere, bihurtu da oso abesti kutxuna, eta ez dakit nola, nire bizitzako demoraldi bateko, ez dakit, soinu banda edo, ez da izelako sakon jarren izan ez da. Bai, Josu ematen duzu. Itxaron, momentutxo bat. Ez du orkestu orain artean, baino Daneli etorri bururatu zitzaiona, Izaroren Grace kanta, baino Izaro bakarrik ez du abesten, Izaro eta Gartxot daude kantu honetan, entzun dezagun. Bai. Bizi nahi du hemen ta orain, asko kiragin arren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzari gabe eman, jaso nahi genukenaren ere bizan, edo zertan gorela. Ez banaiz nire, Ederra, oso ederra. Eta kontzertu ere izan zen, Bai, oso polita.
Bai. Eta zuzeneko musika orduan gustoko duzu, ez? Bai, Gaur ere bai, Leire? Hombre, noski zeiruditzen zuzenekora bagoaz. Gaurkoan gaina, San Migueleko, Basauriko abeslari bat dugu, gaztetxo, 21 urte, baino indartxu bat horrena. Viva Maialen Ibarra. Arratsaldeon. Bueno, galdera pare bat, lasai. Bueno, badakizu zure familian oso musikazaleak zaretela edo, eta zu musika eskolan izandakoa zarela, baino zu autodidakta ere bazara, nola hasi zinen gitarra ikasten, a ber. Egia da, 3 urte zegoen nintzela musika eskola baten, baina nik uste dut benetan hasi nintzela ikasten, ja nire kabuz gustuko dituan abestiak ikasten eta jotzen eta benetan gozatzen. Duela 2 urte hasi zinen ja publiko aurrean edo, ari zen, eta orain zure EPA prestatzen ari altzara, ez da? Bai, hori da. Nola doa proiektu hori? Bueno, ondino maketekin, hor nabil abestiak pizka bat sortzen, eta asmoa da udan edo grabatzen hastea eta udazkenerako dana prest dagoen. Bueno, guia desiatzen zu entzuten, beraz, utziko zaituztegu Maialen Ibarra eta zuei kantuarekin. Eskerrik asko. Ta beti bezala gaur berriz altxatuko gara beti umore txarrarekin. Mesedez oinez hitz egin, ta eskerrak benetan dinotzuek zauziela eskerrak geu izan algarela beti. Maialen, zure eta Maialen, konfetita guzti tu itxaropentsua baita. Arteko, ze ondo. Eta sorpresa bat dugu zuentzat, besterik gabe agurtuko dut horla gehiago esan gabe. Ander Murillo, arratsaldeon! Arratsaldeon. Esan du, pentsatu dugu berazela, baina esan dugu lanean zegoela. Ander, orduan gezurra esan diezu zure lagunei? Bai, barkatu, eske, danelik aldetu egin zidanean, ni nintzen sorpresa, eta nik, ez, ni lanean egongo naiz, no seke, eta beak esan zidan, agian beste bateri deitu diote, eta nik, aserretu egingo naiz beste bateri deitu diote, no seke, eta, bueno, gezur txiki bat. Ander, guapo. Zure lagunek behintzat maite zaituzte, hementxe dago zure kuadro bat, hemen daukagu, Gartxoten kuadroa. Zuk Gartxoten papera egiten duzu obran, besteak beste. Nor da Gartxot? Nolakoa da? Ja.
Bueno, Gartxot. Wow. A ber, Gartxot da nire azkenengo pertsonajia. Da igualia... barkatu, hortxe. Da igualia 8. pertsonajia hortik sortu dutena. Eta, bueno, bada pertsonaje bat... a ber, zela esaten duten hau. Bere ezaugarria da, oso gizonkotia dela, emakumeak asko uste izako. Oso matxitoa. Eta ligaikia be asko uste izako. Hori da matxitoa. Eta ligatuko du? Eta hori da gauza, bere ezaugarriak dauz oso exageratuta. Eta horrek muten xau jokua potxe eta lotxek behakin jolasteko. Eta aldi berean bere ezaugarri bat da asko ligatzen duela, ez? Bueno, ligatzen duela ez, saiatzen da. Eta Danelen pertsonaia. Danelen pertsonaia, eta saiatzen da berarekin ligatzen, eta lortuko du argitu ditzegun gauza pixka bat, Josu. Anderrek zenbat du Gartxotetik? Anderrek? Asko ez, A ber, Gartxotena profil bat... Anderrek ligatu nahi bat du ligatzen du. Hori da. Anderrek Gartxotena duena da oso asko ligatzen duela. Hori da. Orduan badu. Ondo kokatuta. Hor zalantzarik ez. Baina egia da, hau dela, nahiko pertsonaia... Nik kuadrian edukiko. Oso matxitoa, oso jende flipatu horietako bat. Baton bat igual ez hautzen. Agian. Baina horrek eraberean joko ematen digu. Egoera komikoak sortzeko. Hori da. Ander, Danelek eta zuk 16 urte zenituztela, hasi zenuten antzerkia Josurekin eta Itziarrekin, orduan ezagutu zenuten elkar? Bai eta ez. Ze nik Josu ezagutzen nuen abesbatzatik, ezagutu, biztaz, Danel multikiroletatik, naizta kirola baino gehiago hitz egiten genuen. Eta Itziarrez. Baina Itziarrez orduan, DBH2 amaieran eman zidaten panfleto bat, irasan antzerki gunea sortuko zela, Josu Itziarrek eta beste 2 pertsonak sortuta, eta bertara joan nintzen elkarra ezagutzeko eta bertan ezagutu nituen hirurak. Anderrek esaten du taldean asko zintzen duzula elkar. Itziar, Anderrek zer ematen dio taldeari? Anderrek, Anderrek ematen dio taldeari, batzutan, nik uste dut, seriotasun puntu bat eta ardura puntu bat bebai. Ander da oso arduratsua da. Emozionatzen ari da, Bai, eske, holako, bai. Hori ere behar dela. Parteka berak hankak egan azten zaretenean, berak esaten du. Lurreratzen hankak hemen eta hemen piloto honek bezala lurreratu bertzatuzte. Eta gero oso pertsona da. Ander Murillo, mila esker sorpresa hau ematen laguntzearen eta iskutuan mantentzearen, hori ere bai. Eskerrik asko, eta ongi izan. Maite zaitugu. Eskerrik asko. Eta zirtzar joango gara den zirtzar aidean urrengo gure personajera. Eta orain bai datozela konfetiak, orain arteko konfetiak izan baldin badira, orain puf, zirtzart eta Jon Garate, biba! Arratzaldeo! Zer mozanak ondo? Zirtzart esan dezu konfetiak ikusiko dugu, bai edo ez, lehen da bezin behar duguna da, beti bezala bi taldetan banatu. Gaur, Xabi eta Maialen hau igualtzen honen espero, hemen jarriko zeate, Xabi, Maialen eta Leire. Leire, elkarrekin. Ala, goza Venga, oso. Jerri, Leire. Animo da noi. Venga, animo equipo. Sorte beharko dezueta, taula. Bueno, hasi zeate sartu zeate konfetikin. Nila pikatu naiz, ez da posible nire atalea baino konfetik gehiago inuneotea, beraz? Hori esan berri zule, zute espozikin du, Lehen da bizi Rafaga, Zirtza! Zirtza! Burrito bat! Oso ondo. Bai, oiatik
egiten ditu, Galdera azkarrekin hasiko gea, botako izkuzuet galderak, erantzun ez badakizue, paso egiteko, zirzart esan berda. Paso egiteko, lehen bizipailekin noa. Berotu. Bagoaz, venga, Maialen, zenbat ikustaldi ditu Poch eta Lotxen Auskalo Mindi bideoklipak YouTubeen? 500.000 inguru edo 700.000 inguru? 700.000 inguru. 700.000. Leire, zein urtetan sortu ziren Poch eta Lotx pailazoak? 2017an edo 2018an? 17. Bai. Konfeti. Zuek ez ospatu baina. Bueno, Xabi, 1980an Maialen Arzaioz jaiozenerako sortuta zeunden Takolo Pirrutx eta Porrotx pailazoak, egia edo gezurra? Egia. Bai. Eta 1976an Xabi Zukea jaiozenerako sortuta altzeuden Kiski Miski da Kaskamelon? Ez. Papai. Leire, zergatik daramate pailazoek sudur gorria? Hola, zer galdera, hola. Bai, a ber, erantzuna. Erantzuna galdekigu. Zirzak. Jartzen dutelako. Ez, paso. Paso, zirzak. Garai batean, mozkorrak irudikatzen zituzten. Bukatzeko, Xabi. Bai. Jantzi sudur gorria eta jarri pailazoa hotxafa horrez. Apa! Kaixo, arratsaldeon, kaixo bete! Ondo, Goizuki noa irukote. Venga, da. Bai, venga, jate ondota bagoaz, Venga, da. Josu, nola dute izena pailazo gintza tradizionaleko 3 pailazo motek? Badakigu, aurpegi zuria, eta, bestea, Augustoa. Eta, 3? Eta Augusto bigarrena. Bueno, kontra Augusto, bai. Oso ona. Itzia, nola deitzen zaie pailasokiko fobia daukatu neri? Clanfobia. Bai, kaulrofobia, bai. Bueno, Dane, Leire Martinez Disney Channel katean agertu zen aurrentzako telesail batean. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia. La gira agertu zen. La gira. Agertu zen. Kamio bat egin zuen. Josu, nondi dator pailazo hitzak? Grezieratik o italieratik? Italieratik. Bai. Itzia, pagliatzio hitza italierako pagliatik dator. Zer esan nahi du pagliak? Lastoa edo bakea? Bakea. Lastoa! Eta baitzeko, Daniel, Josuk eta Itziarra pailazoren egiten dute, zuk bestelako igual pertsonaia gehiago, zuk ere berdina, sudurra jantzi eta hotxa jarri. Vale. Venga, Dani. Venga, Daniel. Venga. Ya está, nahikoa da. Oso ondo! Ondo! Zuentza! Hau agora! Danentzako besta! Bagoaz, orain bigarrengo proba, baina aurretik markagailua. Nola gara kontua, launa. Oso ondo da. Zegalderatik launa. Launa gara. Launa gara. Bueno, bigarrengo etxata bain, Rafaga, Zirza. Rafaga. Zirza! Publiko bat! Oso ondo, oain, konfetia badauzkagu, festa etzaigu falta, falta zaiguna da musika. Beraz, ingo dugu abestien jolasa eta pulsareak behar dituzue. Bai, karta bat jarriko dugu eta esmatu behar dezue zein dan abesti hori. Pailazoen abestiak dira, eta lehenengo 3 segundoak entzungo dugu. 3 segundoekin aber kanta identifikatzen dezuen. Tirapu, baldimak esunen, tirapu, sartu kanta. Bai, nipe bai. Bai. Esa, 2 segundu. Oia, eta kolona. Badakigu. Bai, takolona. Barkatu, Baina, bueno, nahiko ondo ibilizate. Sartu zein da? Saturnino. Hori da. Saturnino. Eurekin bizitzen, gelditu zaitez, beste egun bat gehiago, beste ez. Oso ondo! Bigarren aukera, bale? Eskuagatzen. Sartu kanta. Hau edanak. Cuidaos! Tiratu bola da. Zegoela gure leloa. Aia, cuidaos! Bueno, ikusi duen teknika honekin
zuek etzatela oso fin ibiltzen, beraz, aldatu ingo dugu jolasa. Ondingo duguna izango da, abesti baten hasiera entzungo dugu, moztuko dugu, eta letra nola jarraitzen duen asmatu berra. Lehenengo kanta zuentza da, zuen libre. Pañazo kanta, kaldia dana. Bai, dana. Tiratu sartu kanta. Zutani, errikarri, begiragoaz, kantarik, aire garbia, bidean. Bidean. Hau badakigu. Aire garbia, bidean. Dena, ostras. Eta erantzuna da, 3 puntu baliote galdera, zilarra. Zirzar, aire garbia bidean, inoiz ez bakarrik. Bidean, inoiz ez bakarrik, zutani elkarrik. 3 puntu galdera zian, ez? Bueno, azkeneko aukera zuentzat, tiratu sartu kanta. A ver. España estuvo egin. Guztiok elkarrekin txikietan di, lekurik ederrena. Da Euskalo Mendi. Guztiok elkarrekin txikietan di, lekurik ederrena. Da Euskalo Mendi. Beste 3 puntu zuentzat, tarteak asko hunditu dira. Bai, mesedez, marka ere nola gatua. Bueno, 9 puntu galdia. Lasai, azkeneko aukera datorta. Hendik ez da zu irabazi, ez? Oin datorra zontua. Errafaga, Zirzar! Hey! Zeba! Zirzar! Publiko bat! Hemen dago azkeneko galdera. The golden one! No! Diamantezkoa, emarri balitu 10 puntu. Alegea, hau asmatzegunak, danak irazko ditu. Eskoak atzean da, no? Atzean. Galdera botako dut, eta gero bat bitairu esan dakoan, 3 aukerak, eta bat bitairu esan dakoan eman. Vale. 10 puntu batik, Artxiboko galdera bat. 1985ko irudiak ikusiko ditugu. Nire man jaixota. Doton Txikilikon saioan 5 urteko Joseba izeneko aur batek abesti bat kantatu zuen. Gaur egun Joseba horrek 42 urte ukiko ditu. Galdera da, Paristik natorren kantu abesten hasi zen, baina letra etzekien oso ondo eta pixkat improvisatu egin zuen. Zein instrumenturekin hasi zen lehendabizi kantatzen? A. Danborra ni jotzen dut. B. Txindata edo C. Turuta. Bat, bi eta hiru. Apa Maialen. Maialenek eman dio. Ez dakigu. Baina esango dugu turuta. Bai. Maialenek ez dakigu. Nik ere ez. Esango dugu turuta. Turuta, bai. Turuta joaltzun, 42 urteko, 5 urteko aur horrek, mesedez sartu bidura. Segura. Zorren artizka barakin, ondo joten dut, txinatan irgoten dut, Asmandu, 10 puntu balio zituen, nola geratu da markada joa. Zuentzako, Zirzarteko katilua! Ondo. Ozen irukote. Bueno, eso zaituzte. Bueno, agurtu egin behar dugu, korrika. Aireportuan, urrengo manaldia noiz. Gaur konfetirei. Urrengo manaldia, otzailan 16an. Ostegun honetan. Andoainen. Bueno, Andoainen. Hortik aurrera gehiago. Eta aurrera, 26an erantzio. Hortzeta los punto euse, edo Instagram, Eskerrik asko honetan bizitagatik. Zuen eskerrik. Oso ongi pasatu dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Venga, batzen. Bueno, eta orain agurtu ezagun astelena da, gure hartzaina, Arruazuko hartzaina hemen da. Ariz Gamboa, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote Arratsaldeon ikusentzule guzti-guztioi eta nola presakan gauden, arrabola eskutan hartu eta ikusi zazue, orain datorkigun bideoa, gatza egiteko añanako gesaltzan egon ginen, eta ez dizuet ez da hitz egiten utziko, ikusi bideoa, arrabola.
Kristina Arregi naiz, Añanako gatzaranean gaude, Araban gaude, eta gaur arrabolari buruz hitz egingo dugu. Hemen gatzailak erabiltzen duen tresna garrantzitsuna baita. Kristina, gatza eta arrabolaz hitz egiten diguzu. Alegia lanabesa arrabola gatza eskuratzeko. Zein zen arrabolaren bueltan ematen zen bizimodua hemen gatzagan, Añanan? Bueno, 7.000 urteko gatz fabrika bat gara, baina arrabola erromatarren garaian sartu egin zen. Lan egiteko behar dugun tresna da, azken finean, gatza sortu alizateko eta hau jasotzeko. Gatza urretsuria da, historia kontatu dezakegu gatzaren historia kontatuz, eta beharrezkoa, egunerako bizitzarako, gizakiontzat, animalientzat, eta kontserbatzaile giza ere. Oskailuak existitzen ez zirenean, gizakiak nobadak izateari utzi zutenean behar zuten gatza bizitzeko, gure gorputxak, gure muskuluak, gure burmuina, behar du gatza bizitzeko, guk animaliek ere, eta gatzei zurrezko prozesuetan erabiltzen da. Medikamentuak sortzeko, tintiak egiteko, saboiak, farmazian, berez ez dugu pentsatzen gatzain garrantzitsua izan dela historian, zer urretsuriak, gerratiak, matxinadak, monopolioak egon dira gatza dela eta. Gaur egun, mantentzen dugu erromatarren sistema, eta gatza guztian antolatuta zegoen gatz granja desberdinetan, familia bakoitza jabetza batzukan. Bertan putxoak behar zuten, urgatzuna beti disponibilizatia, gatz larraina, gatza egiteko tokiak, eta gatz biltegiak edo terrasoak. Gatzaileak gatza egiten zuten arrabola bereien besoaren luzapena baitzen, baina baitere arotzak ziren, baita ere merkatariak, bere gatza salmenta jartzen zuten, meteorologo onak, behatu inber zuten eguralia. Holan, zaparrada bat etortzen baldin bazen, gatza jaso behar zen, kaldu baino lehen. Lanbide honek irautea jasangarritasunarekin zerikusia edukiko du, ez? Gatza egiteko sistema hau, sistema jasangarri bat da. Hori da, leku honen behar da ezaugarri garrantzitsuna jasangarritasuna da, nola gatzaileak inguruko materialak baliabideak erabiliz, bai egurrak, bustinak eta harriak, nola material horiek birziklatu berrerabiltzazkegu eta kasitasunarekin bat egiten dute hori bai. Mantendu egin behar dira ortoan zehar, hau da gatzaileak gatza egiten zuen udan, baina beste urtean zehar mantenimendu lanak burutzen zituen, adibidez hemen otsailea martxoan, hasten gara prestakuntza lanekin guztia konpontzen, prest izaten, berriro ere, maiatza hasieran ustari hasiera emateko. Arrabola erabiltzen dugu, larraina ura irabiatzeko, era honetan saiesten dugu sortzen den lehenengo gatza itxastea, retzine, esaten dute hemen gatzaileek, eta mugimendu biribilak eginez lortzen duguna da ur guztiak temperatura berdina hartzea, holan kristaltze prozesu hori, gatzaren egite prozesu hori uniforme izan dadin. Arrabola berdina, pizkatzo bat handiagoa erabiltzen dugu gatza jasotzeko. Iskina batetik bestera erdian montoitxo bat egingo dugu, montoitxotik saskira eta saskitik biltegira. 2 egunetan posiblea da bigatz mota egitea. Bai gatz lorea, lehenengo irabiaketaren ostean, eta bigarren irabiaketa eta gero, gatz iturburuko gatza lortzen dugu. Gatzaileek irabiatzerako momentuan sinadura bat egiten zuten, hau da beti izkina batetik bestera mugimendu biribilak egiten dira, eta amaieran erdian sinadura bat holan, gatzaran oso bizirik zegoenean bazekiten nork ibili izan gatza edo larraina irabiatzen. Eta zein da arrabolaren tokia gaur egun Añanako gatza haranean edo gatza gauetan erabiltzen da? Noski. Gaur egun arrabola gatzaileen tresna da, Añanako gatzarana ekoizpenean dago, kalitateko gatza ekoizten dugu, eta gatzaileek erabiltzen dute egunero baita ere, jendeak, bisitariek, umeak, familiak etor daitezke, eta gatzaile bihurtu daitezke egun ordu batez, eta arrabola noski, beharrezko tresna gatza egin alizateko. 2000 urte luzez arrabolaren dantzaneka ezinari esker, herri bat eta haran bat garatu dira eta garatzen dira. Ura gatza sortzearen magiaz. Eutsi herriari eta lotu lurrari. Aritz, eta oraindik ere erabiltzen da. Eta oraindik erabiltzen da, zurezkoa da, eta nik azkeneko lotura batekin bukatuko dut hau, Zurezko arrabola eta zurezko kaikua. Gatza eta gazta. Begira ze hitz parekoak, ze gertukoak, ze antzekoak, eta ze lotura bikaina ez, banik honekin agurtuko zaituztet. Gatza, gazta, arrabola eta kaikua.
Ariz Gamboa, eskerrik asko, bihar gehiago plazer bat astelena ongi amaitu eta bihar lehenbizik orduan korapiloak, eta gero Irati pelikulako kideak izango ditugu hemen gurekin zuzendaria eta protagonista Paul Urkijo eta Edurne Azkarate. Orain jarraian eguraldia, bibagu eta bibazuek!